Baziren ezkerreko irakasle batzu, komunistak eta beste, inoiz ez dut entzun kritika bakar bat frankismoaren eta fasismoaren kontra harritzeko da. Eskuara mintzatzen zuten horiek mespretsatuak zirela, ene kolera gorrian jarri nintzen. Maiatz Literatur Elkartearen zein gure irratiaren sortzailetako bat da Lucien Etxezarreta Azparnearra. Elkarrizketan euskarari buruz esandako pasarte batzuk bildu ditugu. Eta konturatu nintzen, eskolegi erresistente bat da zela. Eskola bat zela, nemuruari hitzeman nion ikasiko nuela eskola hobiki, dena nintzen historia irakurtzen. Kulture mankizunak esik genituen, literature mankizun komplikatuak gogoratzen iz. Ez dakit jendeak estimatu duen hori, baina gauza landuak biziki importanteak ziren. Gauza hoberenen egitea, behar da, saltsan sartu eta bakotxak gaur egun libertate hori badugu, maite duen ere muortan zerbait egin. Eskolaz, eta horrek duela geroari buruz finkatzen zehor naiz, eskolararen irauteko ahaltasuna. Langilea da gaitasun gehiena duena bere munduaz mintzatzeko beste inorrik baino. Eskualdunak dira gaitasun gehiago dutenak bere munduaz mintzatzeko, etnologo edo ikerlari edo horiek baino askoz gehiago.